Hamaikak eta 58 minutu, bana berdin du Realak anoetan Atletico Madrilen aurka lehen mailako 18. jardunaldiko norgehiagokan, gogora ezagun Realaren aulkian berrikuntzak izan direla gaurkoan, izan ere taldeak Gironaren aurkako norgehiagoka hori jokatu ostean bota zuen Sergio Francisco, kargua betu zuen, eta abenduaren 20an Levanteren aurkako norgehiagoka horren ostean jakitera eman zuen klubak Pellegrino Matarazzo, Rino, ez izenez izango zela aurrerantzean Realeko entrenatzaile berria. Gogora ezagun, batetik Realak aipatu bezala Levanteren aurka bana berdin duzuela eta Atletico Madrilek berriz 3 irabazi zion Gironari, bi taldeak beraz dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara eta horiek horrela 11 hauen aldeko apustua egin dute Rino Matarazzok eta Txolo Simeonek. Realari dagokionez, Matarazzok ez du eskemarik aldatu, 4-3-3ko sistema horretan jarraitu du, Remiro izan da atepean, atzealdean lauko lerroan, Jon Mikel Aramuru jokatu du eskuinaldetik, Sergio Gomezek ezkerraldetik, Duje Txaletatxar eta Jon Martin izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri moduan Beñat Turrientese jokatu du, barnekaldetik laguntzaile Soler eta Brais Mendez zituela, eta goian eskuinaldetik Kubo izan da, ezkerraldetik Gedes, eta goian kapitaina Mikel Oyarzabal. Egia da, bai Imanolen eta bai Sergio Franciscoren 11ekin alderatuta ez dela aldaketa handiegirik ere izan, baina gero aipatuko dugu noski jokoan bai egon dela aldaketa bat, ez? Atletico Madrid berriz 4-4-2ko ohiko sistemarekin irten da, egia da demoraldi honetan zehar Txolo Simeone saiatu dela zenbaitetan eskemak aldatzen, baina azkenerako bere 4-4-2ko klasiko horretara itzultzea erabaki du eta badirudi berriro ere geratzeko etorriko dela Argentinako entrenatzaileak ezarritako sistema hau. Jan Oblak izan da atepean, lauko lerroan atzealdean Llorentek jokatu du eskuinaldetik, Rullerik ezkerraldetik, Janko eta Mar Pubil izan dira atzealdearen erdialdean, Kokek kapitainak eta Barriosek osatu dute zelai erdia, hegaletan eskuinaldetik Juliano eta Baena zirela, eta goian Julian Alvarez eta Alexander Sorloz, sasoi batean Realean aritutako jokalaria, eta bitxikeria gisa edo, biak aita izan dira orain gutxi, bai Alexander Sorloz eta baita Julian Alvarez ere. Epailea Juan Martínez Munuera izan da, argiak eta itzalak izan ditu epailearen lanak, batetik noski iruditu zait txartelen kudeak eta ez duela egoki eraman, Gonzalo Guedesi txartela atera dio 13. minutuan, baina aurretik iruditzen zait Rulleriri ere atera behar ziola, gainera bigarren zatian, lehen zatia maitzerako ere txartela ikusi du, beraz alde horretatik epaileak ez duela asmatu, iruditu zait, baina hasieran Atletico Madrid baloiaren jabetza edukitzen hasi da, eta horrek behar bada kezka puntua sortu ziezaioken Realari, badakigu Reala baloi gabe zenbat sufritzen duen taldea den, orain arte bere nortasuna baloia edukitze horretan oinarritu da, eta orain batean, Atletico Madridek ongi mugitu du baloia, zelai erdian Koke eta Barriosekin batera, eta ikusten zen helburu nabarmen bat bazutela Txolo Simeonerenek, hau da Giuliano Simeone gaztea, bilatzea ez sakonean baloiak sartu eta lasterka egin zezan, eta horretan saiatu dira Koke, Barrios, egia da, ez Rulleri eta ez Llorente, behar bada Llorente apur bat gehiago bai, baina Rulleri ez dela hainbeste igo, erasora hasiera horretan, eta esan genezake behar bada, Rulleri hor ez dela hain erasokorra den jokalari bat. Minutuak aurrera joan ala ere Realak erreakzionatu beharra zeukan, eta esango nuke Sergio Franciscorekin baino vertikaltasun gehiago ikusi dugula Matarazzorekin hasiera honetan, hau da. Baloia hartu eta
sakonean gehiago bilatu ditu baloiak Realak, egia da, tarteka jokoa lasaitzen ere saiatu dela, gainera hor 18. Minutuan bakarren bati anoetako publikoan ondo ezak edo eman dio, epaileak 3-4 bat minutuz edo eduki du jokoa geldirik, eta horreia da une batean apur bat jokoaren erritmoa ere jaitsi dela, orokorrean ez da partida azkarra eta bizia izan, ez du ez talde batek ez besteak ere halako norgehiagokarik proposatu gaurkoan, baina hor Realak gerora beste jarrera bat eduki du. Ikusten da baita ere Matarazzok hegaleko jokalariek erasoan protagonismoa izatea nahi duela. Bai Sergio Gómez eta bai Jon Mikel Aranburu erasokor ikusi ditugu, askotan ikusi ditugu alboko marra bilatzen, eta ikusten da Matarazzok erasoan jokalariekin iritsi nahi duela. Horixe izan da behar bada orain arte Realak izan duen handicap nagusietako bat, baina orain Matarazzok horrei aldatu nahi du, eta noski hori ez da egun batetik bestera aldatzen, horretarako entrenamenduak eta norgehiagoketan ere hori praktikan jarri behar izaten da, baina gaurkoan lehen zertzela da horiek, lehen zantzu horiek behintzat ikusi ditugu, eta benetan gustatu zait hori, azken finean Realak arazoak izan ditu orain arte ate aurrean, eta entrenatzaile berriak hegaleko jokalariek ere erasoan protagonismoa eduki nahi izatea funtsezkoa da. Eta 45. Minutuan, falta baten ostean, epaileak Carlos Solerren gola balio gabetu du, hasieran gola eman zuela Zirudien Martínez Munuerak, baina gerora besoa altxa du, eta ondorioz jokoz kanpokoa dela ebatzi du, ez dut imagin garbirik ikusterik eduki, beraz une honetan, ez gara hasiko erabate eztabaidatzen, behar bada ikusten dugunean ere, behar bada eztabaidarako emango duen jokaldia izan daiteke, baina kontua kontu epaia balio gabe utzi du, eta Usnako emaitzarekin iritsi dira lehen zatiaren amaierara, baina Reala aukerak sortuz erasoan Atletico Madrili hortzak erakutsiz, hori garrantzitsua da, Atletico Madrili hortzak erakustea, eta etzaio bat ere testu inguru errazean jarri norgehiagoka izan ere, Atletico Madrilek ikusi da hasieratik jokoaren ekimena eduki nahi izan duela, normalean Txolo Simeoneren taldeak ez du askotan jokoaren ekimena edukitzen, eta gaurkoan anoetan horrelaxe hasi da, eta behar bada Realak presioa eginda jokalariak nekatzeko asmotan ere egina izango zuen planteamendu hori Argentinako entrenatzaileak, baina Realari oro arrongi irten zaio, eta bigarren zatian Simeonek aldaketa bikoitza egin du. Ruggeri eta Pablo Barrios kendu ditu, Ruggeri ikusi dugu erasoan gutxi eta atzealdean ere txartelarekin zen, gainera esan bezala behar bada bigarren txartel hori ere ikusi zezakeen, Italiako ezkerregaleko jokalariak kontua kontu epaileak ez dio erakutsi, eta Pablo Barrios ere nahiko desagertuta ikusi dugu, Realeko jokalariek intentsitate handia sartu diote hasieran, baloia guztien bila joan dira, Atletico Madrilen aurka jokatzerakoan funtsezkoa da baloiaren bila joan eta jokalarien bila joatea, hori egin du Realak, eta hor jan egin dute Barrios, koke alde horretatik finago ikusi dut, baina Barrios ez du fin ikusi, eta Conor Gallagher behar bada fisiko gehiago emango zion jokalari bat atera du, eta Robin Lenormand, txistulariak hasi dira anoetan Robin Lenormand irten denean, badakizue orain pare bat denboraldi Realetik Madrid alderako bidea egin zuen, Ergobian txupinazoa botata, urrengo urtean Madrilerako bidea eginda, eta ziur aski San Isidroko festetan ez diote txupinazoa botatzeko ore hori emango Robin Lenormandi ez zait iruditzen aintzat. Hala ere, bai Gallagherrekin eta bai Lenormandekin, Gallagherrekin batez ere Atletico Madrid finago ikusi dugu erasoak sortzerako garaian, hau da, Gallagherrek baloia gidatu duenetan, hobeto zabaldu dira, bai Baena eta bai Giuliano Simeone bigarren zatian bai, baina Alex Baena nahiko desagertuta ikusi dugu bigarren zatian, hor lehen zatian eduki ditu pare bat jokaldi, non oso zail izan den berari baloia kentzea, baina inorako eraginkortasunik gabe egin ditu egia esan,
Eta 50. Minutuan Julianoren erdirak eta ezkerraldetik Realeko bi erdiko atzelariei pasadie, gaurkoan Atletico Madrilek estrategia argi zuen, Sorlozi baloiak bigarren zutoinera bidali behar zitzaizkion, horietako batean ez Duitxe Txaleta Txarrek eta ez Jon Martinek, gaurkoan Jon Martinek ere lan bikaina egin du sekulako armario tzarra baitzuen aurrean Alexander Sorloz besterik gabe, eta Sorlozek huts eta batekoa egin du, kolpe gogorra izan da hori Realarentzat, batez ere Matarazzoren taldea ongi jokatzen ari baitzen, proposatzen, erasoan eraginkortasunik gabe, baina jokaldia bukatuaz behintzat, eta pena izan da, kolpe gogorra izan da, baina berehalako erreakzioa izan du, izan ere, takeku hori sakonean egindako pase baten ostean, Guedes takekubok alboko marra bilatu du, Guedes bigarren zutoinean bakarrik ikusi du Portugaldarrari egin dio pasea, eta Portugaldarrak bazuen nahi izan ezkero buelta emateko denbora eta txiri buelta bat emateko denbora ere bakarrik geratu baita, baina Jan Oblakek atean maisuki zulatu du eta ondorioz banakoa ezarri du Realarentzat. Funtsezkoa zen horrelako erreakzio bat, partida osoan zehar gehixeago izaten ari zen, partida nahiko berdindua izan da, baina gehixeago izaten ari zen, aukera gehiago proposatzen, eta gol hau sartu izana funtsezkoa izan da Matarazzoren taldearentzat. 60. Minutuan Atletico Madrilek aldaketa bikoitza egin du, Julian Álvarez eta Baena kendu eta Joni Cardoso eta Griezmann atera ditu. Julian Álvarez gaurkoan, eduki ditu hor pare bat aukera, area barruan ere horre izkin egiten hasi da eta zenbait jokalari kanporatu ditu, baina azkenerako erremate eskasa izan da. Eta bestetik Alex Baena, esan dugu, noski Julianok eramango ditu hemen laudorio guztiak, eskuinalde horretatik sekulako bala da, ia norgehiagoka guztia lasterka pasatzen du, baina aldaketa hauekin ere ez du asmatu, Griezmannekin eta Cardosorekin, Griezmannek egia da hor aukera garbi bat izan duela, Remiroren aurrean bakarrik geratu da eta horre txapelarena egiten saiatu da, baina ez du lortu Frantziako aurrelariak, aldiz, Joni Cardoso erabate desagertuta, Atletico Madrilen zelai erdi horretan ezin dominatuz, eta erabat Realak, intentsitatea handitu egin du, eta ondorioz, jan egin duela esan nuke azken minutuetan Atletico Madrid. 72. Minutuan, Turrientes eta Guedes kendu eta Barrenetxea eta Pablo Marin atera ditu, baina Turrientesen norgehiagoka aipagarria, orain arte ez Imanolekin eta ez Sergiorekin etzen gehiegitan kontatzen ari Beasaingo erdilaria, baina Matarazzorekin lehen norgehiagoka honetan noski Gorrotxategiren faltan ere titular izan da, eta benetan partida bikaina osatu du, aurrera eginez, izkin eginez, nortasuna duen jokalaria da, paseak ematerakoan ere jokoari norabide zehatza eta garbia ematen dio, eta partida ona jokatu du. Eta Gonzalo Guedes goleatzaile izan da, baina pixkanaka hau ere itzaltzen joan da, noski Realak erasoetan batez ere takekubo bilatu ohi du, askoz ere jokalari erabaki horragoa delako, desberdintasun gehiago markatzen dituelako Guedesek baino behar bada, baina golarekin ere gustora aterea izango zen, eta Pablo Marin eta Barrenetxea atera ditu, hemen ez da aldaketarik izan sistemari zegokionez, Barrenetxeak partida ona jokatu duela esango nuke, baita Marinek ere, behar bada Anderrek ez du aukera handirik izan, aurkaria atzean utzi eta lasterkaldiak egiteko izkin eginez abiaduraren bitartez, baina hala ere partida ona osatu du eta Pablo Marin ere zelai erdian fin aritu da. Raspadori atera du Kokeren ordez eta honen ondorioz, Joni Cardoso zelai erdian ia bakarrik geratu da, Raspadori egal batera bidali du, kasu honetan ezkerre galera, eta hortikan aurrera izan da, Reala askoz ere eraginkorrago, erasoan jokaldiak amaitzerako garaian Atletico Madrid baloiaren jabetza eduki nahian eta bazirudien jada berdinketa hori ere sinatzen zuela Simeoneren taldeak, eta Realak izan ditu aukera batzuk ez, hor kubok azpitikan edukitako hori, beste bat ere, azken minutuan Solerrek kanpora bidali duena, zenbaitetan area zapaldu eta ezin izan ditu jokaldiak amaitu, zehaztasun horien faltan Realak esango nuke partida ona jokatu duela erasoan eta
gauza positiboak begiratzera edo pentsatzera eraman gaitzaken gauzak egin ditu gaurkoan Realak, eta hori noski askotan entrenatzailearen aldaketarekin ere etorri hoi da. Eta 88. minutuan ja partidaren ondarrean Brais eta Takek kendu ditu. Braisek partida ona jokatu, azken bola honetan etzen bat ere finari, gaurkoan berriz erasoan, zelaiaren 3 laurden horietan, gune erabakigarrietan aurkitu dugu Brais, saiatu da hortik ere, naiz eta ez duen jaurtiketarik egitea lortu, eta Takek zer esanik ez, goleko pasea eman du, ikusten da behar bada ez dagoela bere unerik onenetako freskura horrekin, baina pixkanaka hartzen joango dela iruditzen zait, eta euren orde Zakarian eta Oskarson irten dira, hauek ez dute ezer handirik egiteko aukerarik izan, eta gero hortxe amaitu da partida, egia esan norgehiagoka ona jokatu du Realak, eta, nik uste Pellegrino Matarazzo pozik izango dela, lehen norgehiagoka honen ostean, azken finean, beretzat ere, etzen partida erraza Atletico Madrilen aurka, lehen partida denbora gutxi taldearekin entrenatzen, gauza asko batu zaizkio, baina atera du puntua, eta hori funtsezkoa zen. Une honetan beraz, Atletico Madrilek 3. postuan jarraituko du, 38 punturekin, Reala berriz 15. postura igo da, 18rekin jaitsiera 2 puntura duela. Gogoratu beraz, Atletico Madrilek urrengo norgehiagoka Superkopakoa izango du, Espainiako Superkopakoa, Real Madrilen aurka jokatuko du Riaden, eta Realak berriz ostiralean Getaferi egingo dio bisita. Gogoratu, Realak bat, Atletico Madrilek bat, anoetan.